Burdinbide hauetatik Gasteiz eta Agurainen artean 6 tren ibiltzen dira. Beste 14 trenek Gasteiz eta Miranda lotzen dituzte. Baina herri askok trena nola igarotzen den begiratu baino ez dute egiten. Aspalditik ez baita bat ere gelditu bidaiariak hartzeko. Orain, Espainiako gobernuak Iruña eta Gasteiz lotuko dituen abiadura handiko tren bat egin nahi du. Eskualdeko 17.200 bizilagunei ez die zerbitzurik eskainiko, Arabako Lautadan ordea orbain handia eragingo du. Gasteiz eta Miranda arteko zatian abiadura handiko beste plataforma bat diseinatu dute. Berau, soilik pertsonak garraiatzeko balioko du. Merkataritza trenak ezingo baitira hortik igaro. Guztira, 2 proiektuetan 2.000 milioi euro baino gehiago inbertituko dira. Minutu gutxi batzuk eta are kilometro gutxiago aurrezteko. EH Bilduk egungo korridorea eguneratu nahi du, 3. ardatz bat sartuz eta nazioarteko zabalerara egokituz. Horri esker, zerbitzua nabarmen hobetuko litzake. Inbertsioa 318 milioi eurokoa izango litzake eta ingurunea errespetatuko luke. Horrez gain, eta herriei zerbitzua eskaintzeko asmoz, Miranda eta Altsasu lotuko dituen tren soziala planteatzen dugu. Arabatran du izena. Inbertsio bajua eskatzen du eta ezarpena fase ezberdinetan egin daiteke. Epe motzean, 3 neurri hartu behar dira bakarrik. Txartelen prezioa harmonizatu behar da, Gasteizen 2 geldiune eraiki behar dira Salburua eta Zabalgana auzoei zerbitzua emateko, eta tren zerbitzuaren egungo hutsuneak autobus zerbitzuen bitartez osatu behar dira. Era berean, eskaeraren araberako geltokien sistema ezartzea planteatzen da ere. Hots, trena geldituko litzake soilik bidaiari batek eskatuz gero. Kasu honetan, guztira 2 milioiko inbertsioa baino ez da behar. Eta urtean, 400.000 euroko ustiapen kostua dauka.